Geometriakin jarraitzen dugu, hirugarren helburuan ari gara, eta hirugarren helburu hortan ere, dagoeneko angiluetan sartzea, bai? Aztertu dugu pixkat vektoreak edo repasatu ditugu vektoren eraiketak, modulua, biderketa eskalarra eta biderkadura vektoriala, eta hori nola aplikatuko dugun geometrian ikusteko, angiluetan zentratuko geha hori. Demagun, gauza ezberdinen arteko angilua eskatzen digutela. Adibidez, lehenengo kasua izango litzateke, bi zuzenen arteko angilua. Orduan, bi zuzenak eman egingo dizkigute, R eta S izendatuko ditugu, eta bi hoien zuzenen ekuazioak nola ditugun, bai, vektoriak ere ezagutzen ditugu. Orduan, R zuzena ezaguna baldin bada, VR vektorea ere ezaguna izango da, eta S zuzena ezaguna baldin badugu, VS vektorea ere ezaguna izango ditugu, VR eta VS. Ondo da, orduan, bi zuzenen arteko angilua bilatu nahi baldin badugu, bilatuko duguna da, bi vektore horien arteko angilua. Hemen daudezuena. Nola? Biderkadura eskalarra erabiliz. Gogoratu, VR, bider VS, biderketa eskalarra izango dela lehenengoaren modulua, bider bigarrenaren modulua, bider bi hoiek osatzen duten angiluaren kosinua. Lehenengoa kalkulatu dezakegu, bigarrena kalkulatu dezakegu, hau ere bai, eta azkenik bilatuko litzeguke kosinu alfa, hortik askatuta, alfa bilatzeko aukera. Hori, bi zuzenen arteko angilua daukagunean. Nola egin dezakegu, zuzen bat eta plano baten arteko angilua baldin badugu. Hemen marrazkian, figatu zaitezte, hemen daukagu R zuzena, hemendik honea dijoan hau, honeaino eta luzatu egiten duna, eta pi planoa. Orduan, fijatuko gea beti kasu hontan, zuzen horren vektorean, VR, lehen osan dugun bezala, hemen marrazkian U letrarekin azaltzen dena, eta planoaren vektore normala behar dugu. Hemen kasu honetan D azaltzen da, baina da NP, vektore normala, erraxiago ulertzeko. Gogoratu, plano batetan vektore normala, plano bat dimazan AX gehi B gehi CZ berdin D, bere vektore normala zala ABC maiuskulak. Hau da, X y Z-aren datuak. Horrela izanik, nik bilatze baldin badet U vektorearen edo VR eta NP vektorearen arteko angilua bilatzen ari naizena da bi hauen arteko angilua. Orduan, angilu hori bilatze baldin badet, demagun horre ditzen digula, ez dakit kasu ondan ja, pi biren minus alfa, eragoita mar minus alfa gartzen du. Alfa hau baldin bada, bere osagarria bilatu dugu, bi hauen arteko biderkadura eskalarra eginda. Behin hori kalkulatzen dugula, bilatu beharko duguna da, planoa eta zuzenaren artekoa da hemengo hau. Osagarri hori. Eta ikuste duzuen bezala azkenen da, bi vektoren arteko angilua bilatzea. Eta hirugarren kasua, bi planoen artekoa baldin badugu, hemen dozkagu bi plano desberdinak, ez egin kasu honi, pi baten vektore normala izango genuke hau, NP bat, NP az pi bat, eta bestearenan gorrian edo arroxa horren vektore normala izango genuke N azpi pi bi. Orduan, bi hauen arteko, bi vektore horien arteko angelua bilatu ezkeo, bi planoen arteko vektorea bilatzen ari gara. Beraz, berriro ere, plano bakoitzaren vektore normala bilatu, eta beraien arteko angelua bilatzarekin, bi planoen arteko angelua bilatu dugu.